aurtengo edizioa 7. Babigoera eta 5. non-stopa eguraldia lagundu digunez, egonda giro polita. Goizean euri pizkat egin zuen eta bidea lokatzez beteta jarri du, baina jende animatu da. Arratsaldeko 6-etatik aurrera egonda beteta ordu guztiak. Arratsaldeko lehenengo orduak izan dira jende gehien egon diren orduak. Baina gau osoa beteta egonda. Gero gauean herriko plazan lehian taldearekin giro polita egon zen, jendea gustora egon zen. Eta gaur goizean ere eguraldiarekin diot bezala animatu da eta uste dugu pasan urtean baina jende gehiago hurbildu dela Babioko tontorrera, beraz balorazioa positiboa da. Azkenean zenbatu behar dugu egun hauetan dirua, txosnako dirua, boletoko dirua eta igoerako diruak eta pasan urteko kopurua lortzen dugun igotzea. Azkenean uste dugu izango dela horrela, zen jendea animatu da. Beraz oso pozik gaude, esan behar beti daukagula horatzean Amurrioko udala, Euskal Mendi Federazioa, Lakaizako obra soziala laguntzen eta hau egiteko behar den laguntza daukagu beti alboan eskatzen diogunean. Ere aurten egin dugu Amurrioko komertzioak erosi dute igoera bat eta 16 orduak egon dira betetak, egon dira 28 inguru erosi dutela, beraz oso ondo, hori ere diru hori jungo da, ez dudala esan, aurten Sindrome Down Euskal Herria elkartearentzat, beraz valorazioa oso positiboa urtero bezala.